200 gora dira Rioko Olimpiar Jokoetan parte hartuko duten estatuak, baina horietako bik aurreneko parte hartzea izango dute. Kosovo eta Hego Sudan dira. Kosovoko parlamentuak 2008ko otsailean aldarrikatu zuen Serbiarekiko independentzia. Alde bakarreko aldarrikapenak zatitu egin du nazioarteko komunitatea. Eta gaur egun, 82 dira, Kosovo estatu independente gisa aitortzen ez duten herrialdeak. Hala ere, Nazioarteko Olimpiar Batzordeak 2014ko abenduan onartu zuen Kosovoko Olimpiar Batzordearen kidetza. Lehen parte hartzean hiru kirolari izango ditu. Bi judoan eta bat tiroan. Hirurak emakumeak. Hego Sudan berriz 2011an sortu zen estatu independente gisa. Bi gerra zibilen ostean 2005an adostu zuten Hego Sudan estatu independente bihurtzeari buruzko erreferendum bat egitea. Hala egin zuten 2011ko urtarrilean, eta botoen 188%-aren babesa jaso zuen independentzia. Nazioarteko Olimpiar Batzordeak 2015ko abuztuan onartu zuen Hego Sudan kide gisa. Hego Sudanen izenean doazenez gain, ziurra da herrialde horretako 5 atletaren presentzia. Izan ere, hangoak dira mundu osoko errefuxiatuek osatuko duten 10-eko taldetik 5.